ezaugarri bereziko azpiegituren zergaz hitz egitera etorri gera gaur Pasaiara. Agian denok gehiago ezagutuko dugu gaztelaniazko bere siglengatik bize zergari buruz hitz egitera, eta nerekin daude Teo Alberro, Pasaiko alkatea, eta Mikel Arruti Lezoko alkatea. Zerga honek, Espainiako estatuan araudia jasata dagoen zerga honek, egitura edo azpiegitura bereziak dituzten udalerrietako nolabaiteko kalteak konpentsatzeko balio izaten du. Araban, Bizkaian, Gipuzkoan, Nafarroan indarrean dagoen lege bat da, Espainiako estatuan indarrean dagoen bezala, baina Gipuzkoan ez. Eta espero dugu 2027 urtetik aurrera indarrean egongo dela, besteak beste anomalia bat zelako hau Gipuzkoan gertatzea. Asko kosta da, lan asko kosta da, baina egoerak eskatzen zuen anomalia hau gainditzea, eta horretarako eskerrak eman behar dizkiet, bai Teori, bai Mikeli, bai Pasaialdeko alkate guztiei, zerga hau ezarri ahal izateko egin duten lanagatik, eta udalerri hauek aurrerantzean neurri batean behintzat konpentsatutak izango dituzte portuak sortzen dituen kalte horiek edo sortzen dituen nolabaiteko gorabera horiek. Bilboko portuak horrela egiten du, eta 2027 urtetik aurrera Pasaiko portuak ere horrela egingo du. Zertan gauden une honetan batzar nagusietan, beraiek egindako lanaren ostean, ondasun higiezinen zergaren aldaketa prozesuan gaude. Eta, prozesu horrek bere bidea emango du, esan da bezala, espero dugularik 2027 urtean indarrean egongo dela. Eta gero udalek, beraien errenta almenaren arabera eta era alik eta justu eta progresiboenean ezartzeko alegina egingo dute, beti ere zaurgarrienak gehiago babestu ahal izateko. Egia da, bizeak konpentsazio fiskala ekarriko diola Pasaiari, eta aspaldiko anomalia hori gainditu egingo duela, baina edozein kasutan argi daukagu guk, eta aspaldi errepikatzen ari dira, bai Pasaialdeko alkate guztiak, eta baita guk geu ere batzar nagusietan, badagoela zor handi bat Pasaiarekin, eta inbertsio handiak denboran luzean edo luzaroan ezarriko direnak, egin behar direla inguru honetan. Azkenean gure herritarrak dira portuko lanen eta kamoien zaratak, portuko hautsak, isuriak, pairatzen dituztenak. Gurea badelako, hiri portu badelako, eta orduan esandako afekzio guzti horiek portu eremua gainditzen dutelako. Gainera, orain arte Gipuzkoako Foru Aldundiak ez du egin beharreko moldaketak egin, portua ezaugarri berezitako ondasun gisa kalifikatzeko, eta horrek udaloi portuari dagozkion zergak kobratzea ekidin digu. Pozten gara hori aldatu delako, baina Maialenek aipatu duen bezala, zerga hori ez da nahikoa portuak bere egunerokoan herritarrengan sortzen dituen afekzio horiek konpontzeko. Eta guk behintzat lanean jarraituko dugu afekzio horiek soluzio bat eman arte. Gure herritarrak dira euren bizitzak, euren egunerokotasuna guztiz baldintzatuak bizita ikusten dituztenak. Portu lurrez hain zuzen ere inguratutak bizi direlako eta garelako, lur horietako askok portu erabilerarik ez badute ere. Maialenek aipatu duen bezala, bada garaia beste fase batera pasatzeko, herritarrok behar ditugun inbertsioetaz hitz egiteko eta portuaren jauntxokeriarekin amaitzeko. Gutxienekoa da portuak ordaindu behar dituen udal zergak ordaintzea, eta hori behintzat lortu dugu. Gure herritarrek ez dutelako gutxiago merezita.